Bueno, erabiltzen diren, aspaldienetan askotan erabiltzen diren kontzeptu hauen atzean, bueno, nik uste talde batetik badagola neke bat, nik uste urte gogorrak izan direla gurean aspaldienetan, eta, bueno, jatorrian dala pizkat neke bat, uste. Orduan, jende askoren nik uste badagola, hori, pizkat lasaitasuna bilatzeko beharra, ezta? Baina, hori da jatorria eta ulergarria da, baina gero horrekin egiten den, edo hori nola erabiltzen den ikusita, gehien bat gertatzen ere dana nire ustez da narkotizazio bat. Pizkat gatazkaren ideia ekiditzen da eztabaida politikoan, eztabaida ez dena da akordia, adostea, bakea. Kontzeptu horiek politak dira hor belarrian, baina buenismoa dira neurri baten. Finean, kontua da esateaterako hizkuntzen arteko elkarbizitzan, baina beste edo zer arlotara moldatu daiteke eta hori elkarbizitza edo harreman beten, kontua ez da elkarrekin egotea utzik, baino ez. Kontua da harreman hortan zein da indar korrelazioa. Eta hor dagoakoa, kontzeptu horietan, aipatzen direnean ez da bat ere aipatzen erlazio horren indar korrelazioa zein den. Eta denok dakigu zein den indar korrelazio hori, ez da. Finean da imperioak irabazteko beste modu bat, ez da. Imperioak era askotan irabazten dute, batzutan indarkeri latzaren bitartez egiten dute, beste batzutan orain ere egiten duen bezala, indarkeri de baja intensidad izaten den bezala, eta bestetan, eta hori ere indarrean dagoera, irabazten du inertziaz. Eta hori da pizkat kontzeptu horien atzean dagoena, ezta? Finean, gatazkaren ideia zabatu, jakina, Espainiaren aldetik ez da sekulan indarkerik egoten, arde hortan egiten ari dana da Espainiak erabili duen eta erabiltzen duen indarkeriaren garbiketa bat, diskurso politikoan ez da hori apenas aipatzen, hemen badirudi indarkeria batean gutxi batzuk baino ez dutela egin, hemen ez da aparteko indarkeririk egon, eta hori ez da egia, baina ez da existitzen diskurso publikoan. Eta nori interesan dagoen, ez dago esan beharrik. Hori, Espainiaren onerako da guzti hori. Indar korrelazio hori zure kontrakoa denean, baina zu gatazkaren kontzeptua izkutatzen duzunean, zere buruari izkutatzen diozunean, pizkanaka itzaliko zara. Itzaliko zara hil arte. Orduan, horren inguruko gogoeta sakon baten beharko litzake, aurrera begiratzea eta estrategiak aldatzea, eta hori berrezkoa da, eta hori ertortu berra dago, ez du esan nahi zure duintasuna, eta aurreko kontzeptu bat heltzen diot berriro, zure duintasuna akabatu behar duzunik, ez du zer ikusirik.